zoragarri bat jaio zen. Hain nire auto txikia, ez egin negar nire txikitzu txikia. Bai, engrasi, ondo esan duzu, txikia, oso txikia da gumen eskatzoa. Kilo bat bizatzen du eta gerora hasiko alzaigu? Lasai, Manuel, titia eta beberoia tope emango dizkiot eta hasiko zaigu. Ez bada azte, babak emango dizkiogu? Baina, Manuel, ez zaitez hastak irtena izan. Nola emango dizkiogu jaio berriari babak? Bueno, izenen bat jarri beharko diogu. Ni pentsatuta neukan Irunen. Ez, Estibaritz. Baina, gehienez ezkiz. Ez, hain txikia izanik, ez ditzu jarri. Baina, urteak etorri ez dut zenbat ere hasten. Horrela, eskolara hasteko garaia ere iritsi zitzaion. Aita, ama, zutik estorara nahi. Gero garengo dira profe txikia naizilako. Lasai, Jume, besteak ere txikia dira. Ez biziki bat ere Txikia dunda. Horretik Irunen dituz eta aspaziko zara. Venga, segi eskolara. Ondia nika. Zaurera ez ditzu, handia izan. Horrela, negazotinka eta bizkarrean maleta hartu eskolara joan ziren. Eskolako atarian gurasoak bi mutxu eman zion eta gurtu zituen. Kaixo, umeok, ni zuen maizua naiz, nire izena Josu da. Oso ondo pasatuko dugu elkarrekin, baina lehenago zuen izena jakin niko nituzke. Kaixo, nire izena Joseta. Kaixo, nire izena Naiara da. Kaixo, nire izena Aitor da. Kaixo, nire izena Inara da. Kaixo, nire izena Itzitzea. Itzu, zitzikia zaren izan? Ipotzuak diru dizu. Bai, oso txikia zara. Esati zute etxean jaten ematen? Asko jaten dut, baina ez jazten. Ana ere nire itzik ama asko hasiko naizela esaten jaten beti. Hori esango ditute, baina zer iruditzen zait. Hain txikia izanik, aurreskola da joan beharko zenuke. Isilik, umeok, gaur egun zuri eta zazpi potzen ipuina kontatuko dizuet. Ez dituz, bizeko zara ipuetzen. Eskuan da, uste duzu eskuan. Ez ditu gaixoak asko sufritzen zuen eskolara joaten zen bakoitzak. Gainera gero eta urte gehiago egin bere gelakoen aldean orduan eta txikiagoa zen. Ez zuela eskolara joan nahi behin eta berriz esaten zien gurasoei, baina gurasoei joateko oraindik hasiko zelata. Ikusi duzuenez, ez izena ere jarri zioten, ipotz. Horrela 6 urte zituenean beste behin eskolan. Kaixo, umeok, zer moduz? Ondo! Gaur matematika dugu. Jada lehen hezkuntzan zaudete eta matematika asko jakin behar duzue. Matematikak bizitzarako importanteak direlako. Norbait karbelera ateratzea eragiketa batzuk egiten. Ipotz! Baina nori deitzen diozu ipotz? Berari! Ez ditxuko. Bueno, errespetu pixka bat, ez ditxuko ipotz. Torri, eragiketak egitera. Burutze. Bost, gehi, bi, gehi, zazpi. 14. Oso ondo,
6. Oso, orain Aitor. 5 bider 6. 30. Eta orain Enara. 16. Txikia da. Orain zu ez ditu, oso argia zer eta seguru asmatzen dizula. Ozondo zi, Biderketa hau, 3 bider 2. Badaki, nik nahi zerbelera izizten. Ezin dugu. Agur, nima noa! Ondo izizten. Ikusiko duzu ere zer egiten den dizkizu. Eskolatik, zeterakoan, jolastokitik pasa zen. Han, Jume erraldo zeuden, saskibalera jolasten. Hori, tasi gehiago jaten ipotza ematen duzu dira. Zergatik txikia da. ¿Por qué no se hace la vida Eta horrela negazotik gaitzera iritsi zen ez ditu. Gurasoei gertatutako dena kontatu zien eta eskolara ez zela gehiago joango izan ziren. Gurasoek egoeraren larritasuna ikusita maite Joserekin hitz egitea erabaki zuten. Hurrengo egunean eskolara joan ziren berarekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Bai, oso arduratuta gaude gure alaba txikiarekin. Oso txikia denez, izeka egiten diote eskolan eta kalean ere. Bai, eskolakoan nik nok ikusi dute, asko sufritzen dut. Zer egin dezakegu konpontzeko? Honi buruz pentsatzen egon naiz, eta uste dut erremedio bat aurkitu dudala. Ez dakit ezagutzen duzuen Txagorritxu ospitalean lan egiten duen Jimenez medikoa. Berak duen indizio batekin norbait nahi bider hasi alda. 2 bider, 4 bider... Bai, zera. Zer egin dezakegu konpontzeko? Baina indizio hori milioi bateko kostatzen dut. Gu bakarrik gure alaba zoriontxo izatea nahi dugu. Bueno, eskerrik asko. Agur. ¿Por qué siempre me sale el niño? Josu, kontatu zion guztiak egia zen. Josu, kontatu zion guztiak egia zen. Primeren medikoa indizio miragarri bat zuen, baina ez zuen egiten jendea laguntzeko. Bera azteagatik baizik. Nire indizio miragarriarekin aberatsa egiten naiz. Ja, jendea uste du egiten dutela laguntza gaitik, baina ez. Nik egiten dut ni gaitik. Niri postazola mundu guztia gaixotzen bada. Orain, 3 etxe dauzka. Bat Marbellan, beste bat Benidorren eta bat Bikoitin.
ere bat, itxasontzia eta hegazkina dauka. Eta orain, ordaintzen naiz golf zelai bat erosteko. Ja, ja, ja. Horrela, aipatutako €1.000 biltzeko gau eta egun lanean aritu ziren Engrazi eta Manuel. 5 urtean lana gogor egin zuten bi. Kurtsoaren bizitak zehar aldatu zuen Estitxuren pentsamendua. Orain arte ez aloz ikusten zuen, baina orain eguzkiaren argia ikusten hasi zen. Horrela pentsatu zen. Burla bizidate guztiei mendekua hartuko diet. Lehenengo nire ikastolako lagunei. Hainbeste gurasoak aipatutako dirua aurkitu zutenean, Jimenez medikuaren gana joan ziren, baina lehenengo Estitxu mendekutxoa hartu zuen. Bakoitzari txintxeta bat jarriko diet bere aurkietan. Kaixo Estitxu, zer moduz, aspaldiko, posten naizu ikustea. Oso ondo eskerrik asko Maixo, handu lortzita.
Eseri mirando lagunak. Hau ikusteko mina! Nozatzen ditut eta hauek. Ja, besterik izan duten behar, dodolkiak ordainetan. Hala. Badakit, aurrekoan, burla egin zidaten bi saskibaloi jokalariei ere mendeku hartuko dira. Bai, bera da, baina udazkera zerbait hasi da. Bai, nik sentimendu. Alde gizu amatxoren gorapenera. Ez alago goratzen aurrekoan amatxoren gaina bidali ditukera. Bai, alde, bestera zintzartuko zaituko kanekatu barroa. Nasa, jerralde parea, begira, sorpresa bat daukazu entzan. Ganazta zuzelatuta dago. Non, ez dut ikusten. Horrein lokari hartuko dizkie. Non, ez dago zulorik, ez? Ez dago zulorik. Bai, eta hartutako €1.000.000 ekarri ditu, eskerrik asko. Etorri neskatila, zenbat bider nahi dituzu? Ibider, hirubider, laubider? Behin hasita 4 bider. Baina zer egin didazu? Orain ez naiz nire etxeko atetik sartu, ez naiz kotxean sartu, ez naiz nire oean sartu, ezin naiz horrela bizi. Berdin dio, orain diru aurretzat. Agur, ben horrela gaitu, agur! Txalo bero bat, bukatu da.